Iragan atzeranzko izpiluaz begiratzean. Oraina disfrutatu egin behar dela ahaztu zitzaidan. Uritzapen artean bizi nintzen nostalgia. Norabide garbirik ez duen geltokia. Baina gertu zinen ta ikusi nuen argia, bizitzaren zentzua. Begiak irekieta kontura zerakoa. Zinten bidea esango zidan ustekabean gurutzatzean. Nire iparra izango zinela aurrerantzean. Baina gertu zinen ta ikusi nuen argia, bizitzaren zentzua. Begiak irekieta konturatzerakoa. Zein den bidea, bide horretan bagoaz, etorkizuna idaztea, hauxe da gure aukera. Ametxean itxasoan, bilatu egin behar da, itxasargia. Bide horretan bagoaz,